Bideo honetan, Greziako zibilizazioaren jatorria aztertuko dugu Egeoko zibilizazioak, Kreta eta Mizenas. Egeoko zibilizazioak. Horrela deitzen zaie, Egeo itsasoaren inguruan garatu ziren herrien multzoari, Kristo aurretik 2. milurtetik aurrera. Bi gune nagusiak, Kretako uhartea, Egeoren hegoaldean, eta Mizenaskoa, Peloponeson, izan ziren. Bi zibilizazio horiek greziar zibilizazioaren aurrekariak izan ziren. Hasiko gara aztertzen Minostar zibilizazioa edo Kretako zibilizazioa. Zibilizazio hau metalaroan garatu zen, hau da historia aurrean, kontuan hartu hori. Eta Kreta irla bat da, Asia, Afrika eta Europa konektatzen dituen irla bat, nabigazio bideetan dagoen irla bat. Eremu honetan lurrikarak egotea oso normala da. Garai honetan, erregeen egoitza izateko, jauregi handiak eraiki zituzten. Festos, Malia eta Nosos dira importanteenak. Hauek, zentru administratiboa eta gune politikoa eta ekonomikoa izan ziren. Kreta talasokrazia bat izan zen, hau da, itsasoen jabetza zeukan inperio bat. Kretak Asia Txikia, Egipto eta Zikladekin zuen merkataritzan oinarritu zuen bere ekonomia. Zer saltzen zuten? Armak, bitxiak, zeramika, egunak eta zigiluak eramaten zituzten Feniziara edo Egiptora, adibidez. Eta lurralde horietatik metal ezberdinak eta egurra ekartzen zituzten. Goazen orain gizartea aztertzera. Minos edo erregea jauregian bizi zen, gizartea antolatzen eta administratzen zuen. Nobleziaren laguntza izaten zuen. Gero, merkatariak, apaizak eta funtzionarioak zeuden. Merkataritza jarduera importanteena zen, funtzionarioen papera nabarmena zen gizarte administraziorako. Herri merkataria zen. Bestetik, nekazariak, abeltzainak eta artisauak zeuden. Sistemaren oinarria ziren distribuziorako produktuak ekoizten zituztelako. Minostar gizartean genero berdintasuna zegoen eta emakumearen rola oso importantea zen. Bizitza sozialean eta erlijiosoan parte hartzen zuen. Oso gizarte alaia zen, dinamikoa eta beste kulturei irekita zegoen. Hau, arteen adierazpenetan isladatzen zen, jauregietako hormetako irudikapenetan. Erabilitako koloreak horia, gorria, laranja, zuria oso alaiak ziren. Musika lantzen zuten, lira asmatu zuten, idazkera ezagutzen zuten, 2 mota egon ziren, lehenengo, lineal A deritzoguna, eta bigarrenik, lineal B. Erlijioak ez zuen garrantzi handirik izan, jainkosak nabarmenak ziren. Ama lurra, garrantzitsuena, landare, animalia eta lurren gainean izaten zuen eragina. Hildakoen errituak egiten zituzten. Kristo aurretik 2000 urtearen inguruan, gaur egungo Hego Errusiatik etorritako herri batzuk Balkanetako penintsulan ezarri ziren. Eta beste herri batzurekin nahastu ziren. Greziako hegoaldean kokatu ziren. Akeoak edo mizenikoak deitzen ziren. Kristo aurretik 1300 urtearen inguru, akeoek ziudadela asko eraiki zituzten. Importanteena Mizenas izan zen. Mendizka baten gainean zegoen, biztanleei babesa emoteko eraso baten aurrean, eta jauregi bat zegoen.
Ikusten duzuenez, harresiak erraldoiak ziren. Grekoek ziklopeek eraikita zirela uste zuten. Bi lehoik hiriko sarrera babesten zuten. Idazkera kretarrengandik hartu zuten, lineal B deritzoguna. Hiri bakoitza independentea zen, eta errege batek agintzen zuen, agintari militarra zen. General batek laguntzen zion erreinua gobernatzen. Hau ez zen gizarte baketsua izan, eta noblezia gerrari bikainenek osatzen zuten, aristoi deritzogunak. Biztanle gehienak, artizauak, nekazariak edota merkatariak izaten ziren. Gizon askeak ziren. Esklaboak erregearen menpe zeuden. Gutxinaka, mizenastarrek Greziako zati handiena okupatu zuten, ikus dezakezuenez hemen. Eta Troia ere, gaurko edo gaur egungo Turkian ere eraso omen zutela uste da. Itsasoan zehar, Sizilia eta Egiptoraino heldu ziren. Gerrari ospetsuak ziren, armak fabrikatzen zituztenak. Zaldiz gidatutako gurdiak eta korazak erabiltzen zituzten. Gizarte hau politeista zen. Minoikoen eragina izan zuen honengan. Baina naturako elementu batzuk gurtzen zituzten, hala nola, zuhaitzak eta mendiak. Beraien jainkosa asko, Hera, Poseidon eta Zeus ere ziren. Hilobi erraldoiak eraiki zituzten nagusientzat, eta bi motatakoak izan zitezkeen. Tolos hilobiak edota fosa zirkularrak. Arkeologoek hilobi asko aurkitu dituzte atuz inguratuta. Kristaurretik 1100 urtearen inguru, lurrikarak eta iparraldeko doriarren erasoak, mizenastarren jauregiak eta hiriak suntsitu zituzten. Gero, doriarrak Peloponesora heldu ziren eta hiria berreraiki zuten, baina ez zuten bere ospea eta handitasuna berreskuratu. Gertaera hauen ostean, gertatu zena ez dakigu oso ondo, ez da oso ondo ezagutzen. Horregatik, urte ilunak deritzogu. Espero dut bideo hau erabilgarria izatea zuentzat, beste batzuk prestatuko ditut eta laster igoko ditut gure kanalera. Hona hemen informazio iturriak eta erabilitako irudiak nondik atera ditudan. Hurrengora arte.